Vale, eta behin hasi da, bosgarren ere bai. Behin hasita, ez dakiz ere esan duen. Vale, orduan, joango naizona, egingo naizango da tinkerkatetik atera, laugarrenaren segituan grabatzen ari naiz. Vale, eta emango diot, create, circuits, zuek hemen goren bate ere erreziklatu dezakezu, baina bueno. Vale, gogoratu, izen aldatu, bosgarren ariketa, Arduino batera, vale, eta behar dugu, uste dutela bultzagailu bat eta RGB bat, ez da? Bultzagailua jotzean, segundu bateko aldaketa, berriz hasi aldatu beharko da, vale, pues ya está. Orduan, egin behar duguna da, alde batetik, bultzagailu bat, bere erresistentziarekin, eta bere kabletxo gorriarekin, vale, eta bere kabletxo ez gorriarekin, adibidez horia, amabira, zatik amabira, gustatu intzai gaur. Eta gero behar dugu RGB bat, ez da diodo normal bat, RGB diodo bata. Zergaitik ez da normala, begira, hankapilu bat daukalako. Vale? Hankauetan, zuek, ukitzen baduzue, behagilek esate dizuek kanal bakoitza zein dan. Vale? Bai, katodoa esan nahi du negatiboa. Vale? Orduan, nik jarriko dut hau, hemen, eta jarriko diot, dagokion erresistentzia katodoan. Vale? Zergatik negatibo lagoa zelako. Vale? Bigarren hanka honetan, katodoan. Vale? Eta hemen gorria, pasatuko dut, eta kasu honetan bai, ez erratzeko bai utziko dizuet eta bai komeni da gorriari, kable gorria jartzea, urdinari kable urdina jartzea eta berdeari kable berdea jartzea. Vale, horrela ezkara erratu. Vale, orduan, orain kableatua prest daukagu eta orain egin behar dugu kodifikazio. Testu, continue, aukendu, vale, int, RGB, bueno, RGB ez, modu, berdin, bat. Vale, orduan, outputak izango dira, naiz eta RGB bakarra izan, 3 outputazka, vale, 7, 6 eta 5. Control C, Control V, orduan, 6 output, 5 output, eta 12 input. Vale, lehen da bizi egin behar duguna, lengua ariketako gauza berdina. Vale? If digital read 12 high, zer egin behar dit? Modu berdin, modu behi bat. Zenbat modu dauzkagu? Bi, orduan bat eta bi. Modu 3 bada, oso ondo Aitor. Orduan, modu berriz ere bat. Vale, modu ja kontrolatu daukagu, orduan, if modu berdin bat, zer egin behar du. Barkatu. Ez, 3 dazka. Vale. 3 dazka. Hau ez da zuena. 3 dazka, orduan hemen 4. Bat bada, orduan, digital write 7 low sei bost
Eta falta zaite hemen. Delay 500. Bale? Lehen egin dugun bezala, gelditzeko. Bale, goazen modu birekin. If modu berdin bi. Zer egin behar dugu? Orain hasten gara ja, benetako ariketaren muinarekin. Koloreak. Gorria, berdea, urdina, morea, horia, urdina, argia eta zuria. Bueno, gorria, berdea eta urdina errazak izango dira. Besteak gero ikusiko dugu. Gorria, berdea eta urdina. Bale, guazen. Digital right, gorria, zazpi, high, delay, 1000 segundu bat esaten digulako. Vale? Orduan, segundu hori pasata zer egin behar dugu? Urdina zen, ez da? Berdea eta gero urdina. Vale, orduan, lehen da bizi zer egin behar dugu? Gorria kendu. Digital right, zazpi, low. Eta digital right, berdea, high. Vale? Delay 1000. Eta urrengua izango da digital right, bost low, berdea kendu. Eta digital right, 6 high. Urdina piztu. Eta delay 1000. Vale. Gorria, berdea, urdina, morea. Vale. Eta orain dator, eta nola egiten du nik morea? Vale, Google-ei galdetuko diogu. RGB colors. RGB colors, imágenes. Eta hemen daukazue RGB kolore kodea. Vale? Nola egiten da morea? Bueno, morea edo arroxaska hau edo lako zuzet. Gorria gehi urdina. Vale, orduan gorria gehi urdina. Urdina ja piztuta daukat. Beraz, egin dudan gauza bakarra izango da. Digital right. Gorria piztu. Zazpi. High. Eta itxo ingo dut, segundu bat. Vale. Urrengo kolorea egin behar dudana zein da? Morea, horia. Horia da, gorria gehi berdea. Nola izango da? Bai, bada, koloretan bai. Osa, argian bai. Gero zuek koloreak markazte dituzuenean ez. Baina argitan, gorria gehi berdea horia da. Vale, gorria gehi berdea. Nik hemen daukat gorria eta urdina piztuta. Beraz, egin behar dudana da, digital right. Zerbait entzuten baduzue, katua da, arraskatzen nahi da, bale? 6 low eta berdea dogotal jarri dut. Oso ondo aitor. Digital right. Eta digital right. Post high. Eta berriz ere, delay 1000. Vale? Orain. Hau berdea da, osea horia da, urdin argia eta zuria. Urdin argia, berdea eta urdina, vale? Berdea eta urdina, osea que gorria itzali, digital right, zazpi low, eta urdina berriz ere piztu. Digital right, 6 high. Entzuten dena katua da, janari eske seguresko, bale? Baitxo indezala pixka bat. Eta azkenekoa txuria da. Eta txuria egiteko denak piztuta egon behar dira, bale? Zegatik, txuria hemen ikusten duzuen bezala dalako, 3 koloreen nastea, bale? Orduan digital right, zazpi. High, delay 1000. Eta gure lehenengo blokea eginda dago. Bale? Katua dabil hor on fire. Bale. Eta orain,
Hau guztia kopiatuta. Berriz ere hemen itxasten badut. Bale, orduan, orain, zer egin beharko genuke? Koloreak aldatu. Bale, ze kolore? Zuria urdin argia. Zuria urdin argia. Orduan, zuria urdin argia egiteko, lehendabizi zuria. Lehendabizi. Bale, hemen, behin hau eginda, ez dudana egin, izan da, digital right post low, ze bestela nastu ingo zaizkit gero. Digital right say low eta digital right zazpi low. Bale, torrela dena itzalita gelditzen da, bale. Zazpi jai, sei jai, bos jai. Bale, orain. Pasatuko gara zuritik urdin argira. Bale, zuritik urdin argira gorriak kendu behar dut. Gorriak kendu eta listo. Bale, orain urdin argitik horira gorria jarri eta urdina kendu. Bale. Zuria urdin argia, horia. Orain morea. Morea berdea kendu eta gorria jarri. Berdea kendu eta urdina jarri. Bale. Urrengua. Morea urdina. Bale. Morea daukat, osake gorria kendu. Gorria kendu. Hau izango litzateke urdina. Txuria, urdin argia, katua miauka, gero gorria eta berdea horia, vale. Zuria urdin argia horia, morea urdina berdea, urdin argia horia, morea urdin argia dala 5 eta 6, ez? Ez. Horia, morea, urdina. Zuria, urdin argia. Horia, morea, eta hemen ja urdina. Morea da 7 eta 6, eta hemen ja urdina. Urdina. Ez urdin argia, urdina. Urdina da 6 jai eta 7 low egin behar dut. Bale, honela. Hemen 7 low. Bale, hau izango litzateke, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hori da. Bale, orain, hau da urdina. Orain, lioso semerra da, ez da gindori okurritu zion ariketa. Berdea eta gorria. Berdea izango dela urdina itzali. Eta berdea piztu. Eta falta zait berdea itzali eta gorria piztea. Oso ondo eta ez dakit zer idazten dudan aleia. Berdea itzali
Esaten duenik asko tardatzen zuela katuak berriz ere protestatzen. Bale, konprobatu dezagun eta katuarekin doa, bale? Bale, itzalita dago, nik botoia ematen diot. Botoia hau reboto xoxamarra da, bai, Eba, qu'est-ce qui se passe? Ikusten. This is the read amabi. Amabian inputa jarri dut. Modu bat, modu bi. Uste, ez du kasu egin. Berriz ere. Orain bai, gorria. Urdina, rosa. Txuria, txuria, urdina argia, horia, rosa, urdina, gorria. A ver. Eta itzalita. Eta berriz emango banio. Berriz ere hasiko litzateke. Modu berdin bi. Etengabe. Aldaketa, al revés. Urdina, berdea, gorria eta mantentzen badut, itzalita. Bale, listo, hala, horrengo arte.